EAEko urrengo hauteskundeetan EAJ taren hautagaian nor izango den jakin ostean ezker abertzalearen txanda da orain. Rufi Etxeberriak adierazi du, beren lehendakari gaia ez dela izango ezker abertzalearen barruko izen ezagun bat. Ba ez da zein orduan, Iñaki Berurena? Ez, hori nafarreria da. Jesus Egiguren. Baina radikala? Ezker abertzalea? Jo, eman pista bat. Emakumea da? Aizpeagoenaga. Hori pesoekoa da. Maialen Iriarte? Txan, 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 txan. Argi dagoen gauza bakarra da, ezker abertzaleak aurkeztu beharko duen hautagaiak Antonio Basagoiti, Patxi López edo Iñigo Urkullu baino karismatikoagoa izan beharko duela. Hau da, edo norri izan daiteke, Rufi Etxeberria izan ezik.